Egunon Tokiotik, igandean bukatuko dira Olimpiar Jokoak eta nolabait balantzea egiteko ordua iritsi zaigu. Zalantzarik gabe, koronavirusak baldintzatutako jokoak izan dira eta horren inguruan, jakez, zuk egunero jarraitu duzu bai Tokion eta bai Japonen oroar izurriak izan duen bilakaera jokoetan jokoak martxan direnetik, zer ikusi duzu edo, ze bilakaera izan dute datua? Ba, egia esan, azkenengo aste hauetan koronavirus kasoek sekulako azkundea izan dute Tokio eta inguruan. Olimpiar jokoak hasi zianetik kopurua bikoiztu egin da, asteko 10.000 kasutik 20.000 kasura pasa da, eta egunetik egunerako bilakaera ere sekulako asko handitu da. 1.000 kasuren bueltatik pasa da 4.000 kasuetara edo gehiagora. Orduan, Olimpiar jokoak Tokion egitea erabaki zutenetik, beldurretako bat zen, ea Olimpiar jokoek, bereziki atzerritik Japoniara etorritako bisitariek, ea koronavirusaren zabalkundean lagunduko zuten, eta kasu kopurua areagotuko zuten. Kasu kopurua igo da, guain, hori Olimpiar jokoi leporatzea geitxo dirudi. Berez harremanak eta mugatuta egon dira, eta zuzenean bata bestearekin lotzeko nik uste oraindik goizegi dela. Gero bestetik, zegoen beste beldurretako bazan, ea Olimpiar jokoek koronavirusaren eragina nola jasango zuten, eta egia esan kasu kopurua ez da inbestekoa izan. Dozenaka batzuk izan dira, antolatzaileen esanetan, kasu askotan japoniarrenak, alegia Olimpiar jokoetan lanean egondan jendearenak, eta atleten laguntzaileen artean eta kasu gutxi izan dira, eta ziurrenik ezagunena John Ram golflari euskaldunarena. Gero, balantzea egiteko orduan, egunerogen gara hemen Olimpiar jokoek iraun duten bitartean, antolakuntza nola funtzionatu duen ikusi dugu. Zuri Ainara, ze irutu zaizu Tokio 2020ko antolakuntza? Ba, nik nabarmenduko nukena da, nahiko zailtasun, behintzat kazetaritza ikuspegitik, nahiko zailtasun izan ditugula, gure lana egin ahal izateko, ez? Virusaren mugagatik antolakuntzak ezarritako neurriak tarteko, ez? Beraien apostu nagusia garraioarena zen, kazetariontzat garraioa jarri zuten guk bakarrik erabil genezakena, autobus, taksi, baina zerbitzu hori ez da eraginkorra izan, ez? Ez da eraginkorra izan, ez delako gune batetik bestera komunikazio zuzen bat izan, beti pasatu behar genuen gune nagusitik. Itxaronaldiak luzeak izan dira, trafikoak ere ez digu lagundu, kasu askotan leku batetik bestera ordu bete, gutxienez ordu erdi ia beti izan da, eta kasu askotan ordu beteraino, orduan bide horretan denbora asko galdu dugu, ez? Bai lan egiteko eta baita ere bestelako edukiak sortzerako orduan. Eta nik uste, eta ez dakitzuk jakez adostauden, beste arazoetako bat izan da komunikazioa, ez? Guretzako traba handia izan da, hemengo voluntario eta guneetako jendearekin komunikatu alizatea. Idatzi zenuen zutabe bat horri buruz, nola ikusi duzu hori? Egia esan, Ainara andoaingoa da, ni hori jokoa naiz, ez gara Osforrekoak eta gure ingelesa ez da goi mailakoa, baina ala ere hemen voluntarioen artean topatu duen ingeles maila bastante apala izan da, kasu askotan etzekiten ingeles ez hitzik, eta etziran gai azalpenak emateko. Eta ingeles pixka bat zekitenen artean ere, kostatzen zitzaien zerbait galdetu ezkeo edo argibiderik eskatu ezkeo erantzuna ematea. Beti bidaltzen gintuzten beste norbaiten gana, elkarrei begira jartze zian, elkarrekin hitz egiten zuten, baina egia esan lagundu gutxi. Eta beste Olimpiar joko batzutan esperientzia duen jendeakin hitz egin dugu, eta haiek ere kexu zian komunikazio aldetik arazo asko izan dituztelako. Laguntzeko borondatea bai, baina gero laguntzeko gaitasun gutxi izan dutelako normalen antolakuntzakoek. Eta horrek gure lana dexente zaildu du. Azken txampan sartu garaia da eta urrungo egunetan izango duzue gure berri balantze edo orokor bat egiteko egon diren izarren inguruan, Euskal Herritarren jardunaren inguruan,
eta momentuz besterik gabe, arigato Euskal Herria. Agur!